Garai zailak dira. Taberna, jatetxe, hotel eta dendek pertsiana itxi behar izan dute azken urtean. Arrantza eta gure etxeko nekazaritza oso garrantzitsuak dira Hondarribiko eguneroko zereginetan. Baina gaur egun, zerbitzuen garapenak eta eskaintzak sortzen den enpleguaren 80% baino gehiago hartzen du. Ahalegin eta sakrifizio handiz, egunez egun borrokatuz, eta gure esentziari eusten eta iragana errespetatzen jakin dugulako, erreferentziazko helmuga izatera iritsi gara. Ostalaritza funtsezkoa da hiriaren ekarpen sozial eta ekonomikoan, eta gure kultura altxor handienetako bat da. Ez genuke gure idiosinkrasia ulertuko, elkarrekin hitz egiteko, harremanak izateko, edo ospatu beharrekoa ospatzeko, elkartzen garen taberna eta jatetxe horiek gabe. Eta ez dugu amor emango. Berriro zutituko gara, borrokan jarraituko dugu. Oraindik asko daukagu bizitzeko eta ospatzeko. Denok gara hiri honen osagaiak, eta harro gaude. Izaera gogor eta langilea dituen herri arrantzalea. Harresi sendoz eta istorio sinestezin eta liluragarriz osatutako hiria. Hondarribiko taberna, jatetxe eta hoteletan, oraindik idazteko dauden istorioak. Eta Hondarribia zu zara.